Argiaren podcastak. Egon Argia, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon Argia saio honetara, gaurkoan Euskal Herritik pixka bat aterako gara, izan ere mugari gabe gobernuz kanpoko erakundea, kanpaina bat egiten ari da herri indigenen giza eskubideen urraketak salatzeko eta lurren defentsan ari direnen kriminalizazioa ikusarazteko. Hori izango dugu hizketagai, horren baitan kazetariekin Guatemalara antolatutako bidaia bat izan delako eta bertan egon delako Leire Artola Argiako kazetaria. Bidaia horretan bertatik bertara ezagutu ditu Guatemala kolonizatzen jarraitzen duten proiektu estraktibisten esperientziak, 3 zehazki, palma landaketa, zentral hidroelektrikoa eta nikel meategia. 3 gaietan ondorioa berdina da. Herri indigenetako komunitateak lur horietan bizi dira, enpresa multinazionalek helburu merkantilistekin lur horiek ustiatzen dituzte, eta komunitateak edo bota egiten dituzte, edo bertatik, edo ondorio nabarmenak dituzte euren eguneroko bizitzetan. Lur horien defentsan dabiltzanak kriminalizatuta isilarazi nahi dituzte. Ongi etorri, Leire. Mila esker. Argian lehenagotik ere landu duzu gaia, eta horri buruz informatzeagatik gainera Solway mehatzaritza enpresa argia zentsuratzen saiatu zen, zigor ekonomiko baten bidez. Orain gertuagotik ezagutu duzu multinazionalen errepresioa, noraino iritsi daiteken, hori kontatzera etorri zara gurera. Bai, saiatuko gara bai. Eskerrik asko lehenik eta behin, baietz emateagatik. Eta izan dugu, aipatu ditugun, 3 proiektu bisitatu dituzu, baina gu Palmaren kasuan zentratuko gara, besteak beste, gainerako gaiak Argiako astekarian gai nagusi gisa jorratu dituzulako. Beraz, Palma, olioarekin lotzen dugu, baina ez dauka berez fama honik, hala ere, zer da Palma landarea, edo zer jakin beharko genuke landare honetaz, eta zer ondorio ditu? Orain ikusten dugu, ez? Modan dago gure elikagaietan eta supermerkatuetan jartzen du palma oliorik gabe edo. Eta ja, badakigu txarra dela osasunarentzat, baina ez dakiguna da zer eragin daukan ere horren ekoizpenak, hango bertako jendearengan. Guk hartzen dugun palma olio guztia importatua da, eta besteak beste, Guatemalan ekoizten dute palma horren partea handi bat. Kontua zer da, horren prozesua oso bortitza dela lurrarentzat. Eta kasu honetan adibidez, palmondo izugarri pila bat landatzen dituzte, monolaborantza motakoa da, ekoizpena, eta lurrak lehortu egiten ditu. Lurrak antzutu egiten ditu, behar dulako nutriente pila bat palmondoak, eta beraz, 25 urtera esaten da emankortasuna galtzen dula lur horrek. Gero, ur izugarri, kantitate izugarria behar izaten du ere, eta beraz, lehortu egiten du ingurune guztia, putzuak, errekak eta abar, lehortzen da apurka, eta gainera, azken finean, ura kontrolatu egiten dute enpresa horiek, ez? Eta orduan, beraiek nahi duten erako erabiltzen duten ez ura, uraren ziklo guztia aldatu egiten dute. Horrek zer eragin dezake klima aldaketa ere. Gune batzuetan nabaritu izan dute temperatura igo egin dela, azken finean, ura ez delako atmosferara isurtzen berriro, eta temperaturan ere, azken hamarkadetan aldaketak nabaritu dituzte. Eta beste puntu oso importante bat da, palmondoen eraginarena, gizaki eta animalien osasunean ere eragina duela, zergatik ongarri eta pestizida ugari behar izaten dituztelako plantazio horietan, eta, klaro, euria egiten duenean, ongarri guzti horiek eta pestizida guzti horiek joaten dira edo ibaietara, edo lakuetara, eta bertan bizi diren jendearen lurretara. Noski gero hori kontsumitu egiten dute, beraien bizitzarako elikagai zein urak bertatik hartzen dituztenean, horrek gaixotasunak eragiten ditu
ere. Eta adibidez, azkeneko adibidetako bat da, Guatemalaren kasuan, Alta Verapaz departamentuan, dela Palma plantazio gehien dauden departamentua, salatu dute abenduaren 3an justu, dozenaka arrain hilda agertu direla ibai batean. Eta egotzi diote errua Txikibul enpresari, bertako multinazional bati, eta hori bazkenean esaten dute bertako herritarrek izan dela pestizidak isuri dituztela ibaira, eta arrain horiek hilda agertu dela horregatik, eta ez da lehenengo kasua, aurreko urteetan ere, baino gehiagotan salatu dituzte, justu arrainak hilda agertu izan adibidez. Beraz, bi kausa edo izan daitezke batetik monolaborantza eta horrek lurra pobretzean, edozein monolaborantzak izan dezaken eragina duela, baina bestetik ere landarea bera nahiko exigentea da zentzu horretan lurrarekin. Ongi, Palma kolonialismoarekin lotu izan dugu eta Guatemalan ere horrekin lotzen da, nondik nora lotu daitezke bi gai hauek? Azken finean, aipatu dituzun proiektu guztien oinarria bera da, bai hidroelektrikena, mehatzaritza enpresarena edo Palmarena, ez? Oinarria komunitateetara sartzen direla enpresak, lur horiek lapurtzen dizkietela eta euren helburu merkantilistetarako erabiltzen dituztela. Eta horretarako, komunitateetan bizi diren herri indigena guzti horien eskubideak urratzen dituzte. Guatemalaren kasuan, beraiek 3 etapa edo bereizen dituzte, batetik lehenengo aldiz kolono espainiarrak eta euskal herritarrak sartu zireneko garaia daukagu, gero euren lurrak hartzera, noski, gero bigarrena da 36 urte iraun zuen gerra, Guatemalako gerra, eta bertan gobernu militarra egon zen eta indigenen aurkako genozidioa gertatu zen. Eta 3. aldia izango litzake 86an bakea akordioak sinatu zituzten, eta hortik aurrera ireki zen eredu neoliberala sartzeko aukera, eta multinazionalek ikusi zuten aukera bikaina zela agroindustria jartzeko Guatemalan, eta estraktibismoarekin hasi ziren. Eta hortikan nabaritu da hazkunde izugarria Palma plantazioen kasuan, enpresek ikusi dutelako gainera kokapen geografiko eta klimatiko oso egokiak dituztela Guatemalan, eta gainera gobernuak beti erreztasuna jartzen balin baditu enpresa horiek sartzeko aukera bikaina zen ez dirutzak lortzeko. Eta, kontatzen ziguten, ez? Palmaren eragina jasaten ari den komunitate baten esaten ziguten, euren aitona monei saldu zietela 97 inguru hortan garapena ekarriko zuela, Palma plantazioak, eta, euren ezjakintasun eta pobreziaz baliatuta, enpresa horiek lortu zuten instalatzean hektareak eta hektareak palmondoz beteta. Klaro, horren aurrean, konturatu ziren zer egin zeuzkan, eta aldarrikatzen hasi ziren, lurren defentsa eta antolatzen hasi ziren. Eta horra adibidez oso interesgarria da, maila herriek aldarrikatzen dutela, eurek kontsultarako eskubidea dutela, legez bermatu beharko litzaiekena. Eta horrek esan nahi du, herri indigenek eskubidea dutela, horrelako proiektu edo multinazional bat euren lurretan jarri aurretik, kontsulta bat izatekoa. Eta kontsulta horrek izan behar du askea, aurretikoa eta informatua, ez? Eta orduan herritarrek erabaki behar dute, ea ados dauden multinazional horren proiektua beraien lurretan jartzearekin edo ez. Eta argi dago, eskubidea hau ez zaiela errespetatzen, eta hori egia esan legez bermatuta egonik, beraien defentsa edo mekanismo importante bat da. Eskubide hori eta kontsulta hori loteslea da, edo legez ala jarreta dago, ez dela betetzen esan duzu, baina erabakiko balute ez gure lurretan ez dugu alakoreik nahi, ezin da egin, edo iritzi bat gehiago hartzen da, eta bertako komunitatea kontra agertu arren, aurrera eraman daiteke proiektu bat. Berez, loteslea da. Nazioarteko legeen barruan ere kokatuta dago, eta are gehiago sententzia batzuk daude, erakutsi dutenak eskubide horiek urratuak izan zaizkiela, eta derrigortuta daudela
bermatzera edo kontsulta berriro egitera. Zer gertatzen da, hor dagoen korrupzio guztiaren ondorioz, azkenean ez dula eragin handirik izaten kasu batzuetan baina oro har eskubide horrek urratuta jarraitzen du eta ez dago modurik edo azkenean gobernuare implikatuta dagoenean, enpresa implikatuta dagoenean, hor atzean dauden interes guztia daudenean, eskubide horrek urratuta jarraitzen du. Komunitate bati helduko diogu, beste ezagutu duzulako Txapin Abajo komunitatea, eta bertan ematen ari diren borroka. Zertan da borroka hori, ze berezitasun ditu, badakit bakartutako komunitatea dela? Bai, justo beraiek esaten ziguten ez, eurek daudela beraien etxean giltzapetuta bezala. 2021 batez ere, hor kriminalizatuta daude bertako biztanle batzuk, batez ere lider indigenak, eta kriminalizazio horren ondorioz ezin dute atera euren komunitatetik, arriskuan jartzen dutelako euren burua, ez? Eta bai, deia bat egiteko, eurek daude kokatuta Izabal lakuaren urertzean, laku hori da Guatemalako lakurik handiena, dauzkan 45 kilometro luze eta 20 kilometro zabal, oso laku handia da, justo Karibe itsasorantz ematen duena, eta urertzean daude, eta daukate alde batean Natura Aceites enpresaren, Palma enpresaren fabrika, komunitatea, beste aldean indar armatuak, eta justo atzeko alde guztia Palma plantazioak dira. Beraz, hori daude oso bakartuta eta oso zaila da horra iristea baita ere. Gu justo lakuaren bitartez, txaluparen bitartez iritsi ginen, beste komunitate bateko arrantzaleekin, eta hor topatu genuena izan zen, komunitate oso antolatu bat, eta herritarra antolatu batzuk palmari aurre egiteko prest zeudenak. Zer egin dute oso esanguratsua da borroka hau ez, euren kabuz erabaki dute palmondoak moztea, eta eurenak diren antzinako lurrak, deitzen dietenak beraiek, berreskuratzea. Lortu dute momentuz, erdia berreskuratzea, eta erantzuna izan da erabateko errepresioa, baina hala ere beraiek borrokan jarraitzen dute, eta asmoa daukate beste erdia ere berreskuratzeko. Eta eredu oso da nola eman dioten buelta ez, Palmaren monolaborantzari erantzuna izan da, palmondoak moztu, eta bertan uzta dibertsifikatzea. Gainera esaten ziguten, nola bakartuta dauden, euren helburua burujabetza dela, ez? Orduan, eraguztitako uzta daukate, zuaitz naranjondoak, limoiondoak landatu dituzte, eta gero bertako produkzioa ere bai. Eta, klar, esaten genien lehen esan dutez, palmondoak 25 urtera lurra lehortu egiten du, eta ez da emankorra lur hori, orduan galdetzen genien, eta nola lortu duzue lurra hau emankorra izatea, ez? Hemen palmondoak guazeuden. Eta esaten zuten, sortea zutela, lakuaren ondoan bizizirelako. Ze ur asko dago inguruan, eta beraz, esaten ziguten, zaintza ona eman da lurrari, lortu dutela pixkanaka zuaitzak bertan lurrari eustea. Ze esaten zuten, nabaria zela, lehenengo urteetan kostatzen zitzaiola zuaitzari lurrori heltzea, ze oso lehortuta eta gogorra zegoelako. Baina, beraiek esaten ziguten, esperantza dutela 10-15 urtetan berriro 100% emankorra izateko lurrori. Garaitxo honetan izango da, ze 96an izan bazen bake prozesua, gero horti 97, 99 bulta horretan, 25, 30 urte, zeireri zenbakiak ematen didate. Palma plantazioetara ingo dugu salto, ze horrere badabiltza langileak eta ezagutu duzu horien egoera, nola da bertan lan egitea? Guk barrutik ez genuen ikusi, baina justu honen Palma plantazioen aurka borrokan ari den liderretako batzuk, bai izan dira Palmako langileak, kuriosoa da hori. Eta beraiek kontatzen ziguten bizi izan zutena, lan baldintza oso gogorrak, jornada oso luzeak, eta 2 edo 3 langilek egin behar zuten lana, pertsona bakarrak egiten zuen. Noski enpresaren babesa zein zen,
oso ondo zekitela pertsona horrek ez balimazuen esplotazio hori aguantatzen, botako zuten kalera eta beste bat hartuko zuten ze, pobrezia handia da inguru horietan eta beraz, lana behar den tokian, esplotatzea ere erresagoa da enpresarentzat. Eta kontsulta eskubidea errespetatzen ez badute, Lan eskubideak are gutxiago. Bai. Eta noski aipatzen ziguten beste kontu bat da, palma plantazioetan lan egiten badu norbaitek, pertsona horrek ez du laborantza lanik egingo, ez du lurra landuko, eta beraz hor irabazten duen diru kantitate eskas horrekin jatekoare lortzea zailago egingo zaio. Beraz, beraiek esate ziguten ez, garapena ez da palma da esplotazio hutsa, eta garapena da lurrera sarbidea ukitza eta lur baten lurra lantzeko sarbidea izatea da garapena. Hori palman lanean dabiltzanen ikuspuntua edo beraien errealitatea aipatuta eta aldiz esan duzu bertako batzuk ere atera direla horretatik eta beste nekazaritza batean dabiltzanak eta horiek errepresio latza jasotzen dute. Bai. Eta, erabateko kriminalizazioa dago, hori lurren borroka guztiekin gertatzen den bezala, eta justo Txapin abajo komunitatearen kasuan aipatu duan bezala, militarizazioa ere oso bortitza da. Daude inguratuta, uretatik eta lurretik indar armatu ez, eta beraiek esaten ziguten argi eta garbi dela hori, borroka isilarazteko modu bat, defentsan ari direnak intimidatzeko modu bat, eta, klaro, komunitate batzuetan bai lortu dute, isilaraztea hotxoriek azkenean komunitate bateko pertsona asko kriminalizatuta daudenean eta prozesu judizialak irekita dauzkatenean, eurek ez dauzkate baliabideak horri aurre egiteko. Eta, asko kartzelan amaitzen dute, edo beste batzuk isilaraztea lortzen dute. Eta Txapin abajoren kasuan, esaten ziguten 2000 urtean iritsi zirela justu militarrak. Eta, kalkuloak eginda ez da kasualitatea ez, justo palma hor sartu zuten ere, eta antolatzen hasi zen herria ere, eta gobernuak omen dio, indar armatuak beharrezkoak direla bertan, ze narkotrafikoa dago, eta armak daude, eta gatazka dago. Eta hori da euren aitzakia edo arrazoia bertan egoteko. Eta justu Txapin abajon esaten ziguten ez, seinalatzen ziguten hor mai batean zeukaten beraien uzta, eta esaten zuten gu kriminalizatuta gaude uzta hau defendatzeagatik, lurra hau defendatzeagatik, guk ez dugu landatzen koka edo ez dugu landatzen amapola edo beste kasu batzuetan gertatzen da, lurra horretarako erabiltzen dutela. Eta hori, beraiek nahi ziguten transmititu, eguneroko elikagaiak lortzeko egiten duten defentsagatik daudela kriminalizatuta. Eta euren kasua ere errepresioaren adibiderik bortitzena igual jaso zuten duela urtebete, abenduan, justo bisita egin genienean ere ia urte hurrena zeukaten, eta benetan barruak mugituta zeuzkaten ez, kontatzen zigutenean, duela urtebete komunitatea desalojatzen saiatu zen polizia, eta, oraindik dolua pasatzen ari ziren ez, esaten zuten kriminalizatuta dauden lider horiek hiltzen saiatu zirela, tiroketak egon zirela, helduen aurka ez ezik aurren aurka ere egin zutela, eta aipatzen zuten ondorioak nabariak zirela ez, esaten ziguten behin eta berriz, gaixori dago, jendea gaixori dago, eta gaixotasun horietako gehienak ziren antxietateari lotutakoak, depresioari lotutakoak, eta benetan egoera gogorra bizitzen ari dira, eta hilketen beldurra ere badaukate, eta hori ez da benetan erreala da hilketena, ez? Adibidez, lakuaren bestaldean, beste borroka bat dago, esan bezala mehatzaritza enpresa baten aurka, eta hor, hilketak egon dira, esan nahi dut. Honen aurka borrokatzea benetan zure burua arriskuan jartzeko modua da. Eta hor, posizioa ere ez da agian hain erresa izango, ze 180 familia inguru omen daude, zure datua dira, nik esango izkizut, baina. Eta horietatik 54 daude Palmaren kontrako borrokan involukratuta. Harrigarria da, ez? Halako egoera batean lehenengo okurretzen zaizuna da zergatik ez daude familia guztiak. 180tik 54 dabiltza horretan, elkarbizitza bat izan daiteke, ez? Nola zein da hango egoera? Bai.
Bueno, batetik zergaitik ez daude guztiak, esan dituten kontuengatik borroka egitearen ondorioak benetan latzak dira eta bueno, beldurra izugarria da, asko kriminalizatuta daude, mehatxuak dauzkate, beraz, normala den bezala eta borroka barruan daudenek ulertzen duten bezala, familia batzuk ezin diote borroka aurre egin, badakitelako agian bukatuko dutela kartzelan edo hilda edo errepresio hori ezin dute jasan. Eta gainera beste asko pobrezia oso handia denez, baliatzen dira horretaz eta asko erosita daude baita ere. Eta beste asko ere palman lan egiteaz bizi dira eta euren sustengu bakarra hori da, naiz eta baldintza oso txarrak eduki, euren familiak aurrera ateratzeko modu bakarra hori da, beraz oso zaila da egoera. Eta elkar bizitzarena, eurek esaten ziguten, ez? Ulertzen dutela besteen egoera ere, eta beraiek elkar bizitzaren alde egiten dutela, eurek eskatzen duten bakarra dela bereien lurrak emateko eta errespetatzeko, eta gainera esaten zuten, azpimarratzen zuten, borroka ez dela beraientzat bakarrik. Borroka egiten dutela komunitate guztiarentzat, naiz eta alde egon edo kontra. Baina lur horiek denontzako nahi dituztela, eta gainera, aipatzen ziguten, uzta ateratzen dutena, komunitatean ateratzen duten uzta, baliatzen dutela ere, enpresako langileei, edo behar gehiago dutenei, saltzeko merkeago, ez? Adibidez, lehen aipatu dut oso diru gutxira bazen dute palman lan eginda, eta elikagaiak behar dituzte, beraz, hor elkar bizitza hori badaukate, ez? Zuk respetatzen baduzu nirea, nik emango dizutuza. Bueno, egoera konplexua da, baina esan ziguten ez, lortu dute nolabaiteko elkar bizitza bat. Hori da, azkenean ez dela palman lan egiten duzu edo palmarako esplotazioaren kontra zaude, baizik eta hor gauza gehiago zeharkatzen dira, askoz gai konplexuagoa da, eta halako komunitate batean ere bizitzeko, elkar bizitza bat, minimo bat behintzat edo gero beraienak izango dituzte, baina izan beharko dela. Lurraren defentsian dabiltzan hoien gana joko dugu, eta egia da errepresioa esan dugunean, eta errepresioa modu askotakoa izan daiteke, kasu honetan heriotzak ere izaten dira, eta erailketak izaten dira, batez ere liderren aurka, beraz, errepresioa, eta hor kontrako borroka horretan implikatzea, ondorio lazgarriak izan ditzazke pertsonalak ere. Eta bizitzak jokoan jartzea gauza handia da, nola bizi dute hori, edo haientzat zer da lurraren defentsian ibiltzean, zer jaso duzu handik? Argi eta garbi erakutsi digutena da, maila herrientzat edo kasuntan kektsi herria ziren maiak, ez dela aukera bat defendatu edo ez lurra. Beraien bizi modua hori da, ez? Beraien mundu ikuskerak erakusten diena da, lurra zaindu egin behar dela, lurrarekin bizi behar zarela, berak ematen dizuna, zuk hartu, zuk zaindu, hartu eman hori daukate lurrarekin eta urarekin ere dira bi kontu oso garrantzitsuak direnak euren mundu ikuskeran. Beraz, euren bizitzaren funtsa hori balin bada, ez zai aukera gehiago gelditzen. Eta horrela erakusten ziguten ere, ez? Gure bizitza arriskuan jarriko dugu, baina honetan jarraituko dugu. Eta azpimarratzen zuten, eurek naiz eta hil edo hiltzen direnan etorkizunan, edo borroka honetan hiltzen balin badira ere, ondorengo utziko dietena direla, hor zeuzkaten lur hori guztiak, ez? Eta esaten zuten guk ez dugu milioidun batek duen dirua ez daukagu, baina milioidun horrek zer uzten du bera hiltzen denan, ez? Guk lurra hauek uzten dizkegu gure ondorengoi. Eta indarra handia jartzen zuten ere transmisio horretan. Ondorengoi transmititzen ere ze balio duen lurrak, nola zaindu behar den, eta mundu ikuskera hori transmititzeko indarra handia jartzen zuten. Eta hori, esaten zutena, eurek biziren bitartean erresistentzian jarraituko zutela, eta aldarrikan zuten giza eskubideak urratzen diren bitartean, eurek borrokan jarraitu behar dutela, bai edo bai. Hori jasoko dugu, ze izan ere oi hartzun desente egiten dugu, batetik lurraren defentsari daukionez, eta bestetik ez egit izaera estraktibistari daukionez ere, begiratu beharko nuke ez, gure produktuetan atzeko aldean palma olioaz ze jartzen duen edo.
Leire Artola, eskerrik asko, gurera hurbiltzeagatik eta Palmaren historia guzti hau gertuagotik kontatu alizateagatik. Mila esker. Eta entzule, zuri, betikoa, bagizu gaurko saioa ere bizi baratzea eta argia.eu satarietan izango duzula ikusgai beste atal guztiekin batera, eta berala isitzuleko galera beste atal batzuekin. Ongi izan.